Abendua eta negua hemen dira. Hasi al zara gabonak prestatzen? Gu ilusioz beteri gaude. Iritsi da gabonetako izpiritua Nekatur elkartera Euskadiko landa ostatuetara. Ziur maite duzun horri opariren bat egiteko asmoa duzula. Oparitu Nekatur bonoak, gabonetan oroimenerako istorio bat, landa esperientzia bat. Batetik, berdeak, granateak eta moreak, bi gau birentzat gosariekin. Birentzat ere, bi gau gosari eta fariekin bono laranjak. Lauko familia eta taldeentzat fuksiak, bi gau landa apartamentuan. Eta familia edo talde handientzat urdinak eta turkesak aukeran. Mugari gabe nahi baduzu, oparitu txeke bat. Edonorentzat, Nekatur. Gabon zoriontsuak eta urte berri on.